Se cansó de hacer canciones de protesta y se vendió. Qué compulsión que tienen ustedes, ¿no? De atarse a la facultad como si ahí se terminase el mundo. El único lugar en el que soy algo es en Puan. Puan filma izango dugu. Hola, bienvenidos a todos y a todas a una nueva rueda de prensa de esta 71 edición del Festival de Ongi etorri prentsaurreko honetara. Con nosotros al equipo de la película Puan. Puan filmeko taldea du hor hemen, saio ofizialekoa. Unakoak dira kideak, Tatiana Leite, ekoizle, Federico Ebusik, ekoizle, Barbara Francisco Mendibil ekoizle, Leonardo Sbaraglia antzesle, Benjamin Aixat zuzendari, Maria Elche zuzendari, Marcelo Zubioto antzesle, Mara Besteli antzesle, eta Axel Uzeski koizle barkatuko diazue, baten bat ez badut ondo ahoskatu. Hasteko galdera bat egin nahi diet Mariari eta Benjamini. Bueno, gure zinemaldia ondo ezagutzen dute, Rojorekin saria irabazitakoa da Benjamin eta Maria ere familia sumergidarekin etorri zen. Orduan, nik hemen jakin nahi nun nola hurbildu ziren gai honetara. Zergatik erabaki zuten ikuspegi hori hartzea filma egiterakoan, ez da? Komediaren aldetik. Eta zer nolakoa izan den bien artean zuzendaritzalen hori egitea. Gaur goizean bi trikuen arteko distantzia egokiena zein den, horretaz hitz egiten dutela gogoratu naiz, eta jakin nahi nuke zuen artean ere nolakoa izan den harremana. Comenzamos a estar interesados en hablar de este mundo de la filosofía. Filosofiaren mundu honetaz hitzen nahi genuen, eta erabaki genuen horretaz hitz egitea, fakultatik gertu geundelako. Eta hor, kontrapuntu interesgarria aurkitu genuen, eskolen mundu teoriko horren artean, non irakasleak sakon murgiltzen dire, mundu hori buruz hitz egiteko, eta gero hortik kanpo, nola heldu behar dieten eguneroko arazoei. Eta orduan uste genuen komedia genero ideala zela horri heltzeko. Hala hasi ginen gidoia prestatzen, komedia filosofikoa deitu genion, horrela genero asmatutako genero bat balitz bezala, ezta? Hala, filosofia eta komedia osagaiak izango zituen film honek, pentsatu genuen erronka polita zela, gidoia idazterakoan. Bigarren galerari dagokionez, elkarrekin zuzentzeaz. Nik uste dute denek probatu beharko lukete lan egiteko hori ze, ariketa zaila da, baina oso erakargarria, oso indartsua, ez? Zenbaitetan talka egin dugu prozesuan zehar, baina azkenean sintesi bat gertatzen da, eta horrela abentura asko argiagoa da, argo zederragoa da, eta ezain beste pertsona bakarrak esatea eta erabakitzea nolakoa izan behar duen filmak, ez da? Beraz, esperientzia ederra izan da. Altxaskuak, galderak egiteko mesedez. Egunon, ikusten dut ekoizpenean herrialde batek baino gehiago parte hartu zutela, jakin nahi nuke zeintzuk izan ziren lehenbizikoak, eta gero finantziazio arazorik izan ote duzuen baita ere. Ni Barbara Francisco naiz ekoizleetako bat, finantziazio zailtasunei buruz galdetzen didazu. Nik familia sumergida ekoiztu nuen. Eta Federico Ebusik Rojo ekoiztu zuen. Eta orduan, biak elkartu zirenean, idazteko eta zuzendari lan egiteko guk erabaki genuen bako ekoizpen bat sortzea. Eta, familia moduan funtzionatu genuen, oso familia reala gainera. Gero, Christoph Riedel, Pandorakoa, etorri zen, Tatiana Leite ere biak familia sumergidati zeto zen, eta gero frantsesak, Emmanuel Xumet, etorri ziren, Infinity ere etorri zen ondoren, Infinity Hill, gero Giovanni, Corporation Marketen ezagutu genuen, Berlinen, frantsesak
ere bai, No sé si hori alguno de guztiak. vosotros, productores o coproductores Gainerako ekoizlek edo koekoizlek zerbait esan nahi duzuen, horri buruz, nola bildu zineten film honetara? Kaixo, Federico naiz. Ba, nik esango nuke dena nahiko azkar gertatu zela, Berlingo koprodukzio foroan lotu genuen dana, Giovannirekin alkartu genuen, dana oso azkar gertatu zen, Aikuk oso ekarpen garrantzitsua egin zuen, Brasilik etorri ziren, Frantziatik, muntaketa ere Frantziatik etorria, Italiak ere egin zuen ekarpen handi bat gainera kameraren aldetik, eta denak oso ondo funtzionatu zuen. Ekoizpenari esker etorri ziren talde buru guztiak, eta horrek asko edertu zuen edo aberastu zuen, ez? Benjaminek esan duen bezala kanpotik etortzen den horrek, aberastu egiten gaitu. Argentinan ez dugu aukeratzen ekoizpenetan sartzea, egin nahi baldin badugu hori da funtzionamendua, baina egia da baita ere oso ondo funtzionatzen digula eta oso eskerroneko gaude, babes asko izan ditu film honek eta herrialde guztieko oso ondo hartu dute. Kaixo, egunon. Zorionak filmagatik. Jakin mina daukat. Ze film hau ikusita, protagonista ikusita, batez ere, Larry David etorri zait burura, arke egin zuen telesaila, pertsonaia motagatik, ze gauza gertatzen zaizkion, nola hartzen duen gertatzen zaion hori guztia, ezta? Eta gero jazteko moduari buruz galdetu nahi nuen, beti berdin jazten da, eta zenbateraino hori erabakitako zerbaiten, hori beti gogoan izan zenuten, ala, eskerrik asko. Respecto a tu pregunta, yo conozco bastante la serie de Larry David. Larry Daviden telesaila desente ezagutzen dut, Maria ez da fan ere, baina, bueno, berak pixka bat jarraitzen dio Woody Alleni, tragikomediaren esparru horretan, eta zorionez Marcelo Zubioto antzesle zoragarri izan genuen, bere gaitasun fisiko eta ahozkoarekin kantu egiten du, errezitatu egiten du, dantza egiten du, ruso idazten du, buruz bera dagoela ere, hori izan genuen. Hori da hartzean nahi duzu? No, y lo del vestuario fue una duda. Jantziena, zalantza bat izan genuen horrasieran, jantzi batzuk eta besteak probatu genituen, eta azkenean erabaki genuen, jantzi oso sinpleak nahi genituela, eta pertsonaia bera ere horrela ikustea, egun osoan berdin jantzita. Simple. Marcelo, zerbait aipatu nahi duzu horretaz? Bai, pertsona hori ez da hortan fijatzen, ez da, jantzietan eta bar. Uste dute hori oso egokia dela, ez? Beti arropa bera erabiltzea, nik uste dut etzala aldatu, ez, 4-5 egunetan. Baina, ez zaio gehiagik gajola eta hori ere garrantzitsua da. Barkatuko diozu, baina galdera bat egin nahi nuke ze antzesleak zuzentzari dagokionez, ez? Maria zu aktorea zara, orduan badaukazu eskarmentua, baina Mara, Marcelo eta Leonardo esango nuke, ikusgarri daudela, zoragarri. Baina bakoitzak modu ezberdinen heltzen diola bere lanari. Alde batetik jakin nahi nuke nola mantentzen duezuen oreka hiru horien artean, baina baita ere beste pertsonaia bigarren mailako guztien artera. Andre hori filosofia eskola jasotzen dituena, eta uste dut oso ondo daudela. Nola lortu beraz oreka hori? Zuzendariei. Eta gero antzesleek, nola heldu zen nieten zuen pertsonaiei. Zorionekoak izan ginen, ez da? Antzesle bikainak izan genituen, Mara Besteri, Marcelo Zubioto, Leonardo Sbaraglia, eta beste guztiak ere bai. Zuzendaritza estilo ezberdinak uztartzeko gaitasuna edo aukera eman zigun horrek.
tiene una manera de... Neri entzaiatzea gustatzen zitzaidan, Benjaminek beste era batera lan egiten du, tonuak markatzen ditu eta bar. Eta horrela uztartzen genuen bion lana, como dentro de los universos que atraviesa la azkenean película, que son muy unibertso ezberdinen artean tonu bat aurkitu arte. del mismo universo. Unibertsoak oso ezberdinak dira eta azkenean denek etorri behar zuten uniberso berera. Eta alde horretatik aktore guztiek, antzezle guztiek ekarpena handia egin zuten. Eta lortu genuen unibertso hori sortzea. No sé si los actores... Antzezleek zerbait esan nahi duzue, interesatzen zitzaidan ez hori entzutea. Oso interesgarria izan zen. Nik eskarmentu pertsonala daukat, Marcelo Pena hiruen artean eraiki genuen, Mariak esan duen bezala, ezta? Maila pertsonalean, beti saiatzen gara kanpotik datorkidan hori itzultzen, aldatzen, ez egin behar dudan horretarako. Horrek erakarri egiten nau, sormenaren bidean jartzen nau, baina jakina ez dut jaso besterik egiten, nik ere atera behar dut. Eta esango nuke hemen Mariarekin eta Benjaminekin lan oso aberatsa egon zela, oso gozatu nuen hasieratik amaieraraino. Desde mi lugar Kaixo, fue muy interesante trabajar. Yo había trabajado ya con ni jada Benjaminekin lan egindakoa nintzen, Maria gutxiago ezagutzen nuen, participación en su película anterior. baina aurreko filmean parte hartze txiki bat izan nuen baita ere. Eta oso interesgarria izan zen, bi begirada hoien batura, ezta? Ze guk sintesi bat egin beharra geneukan. Íbamos en cada escena, íbamos a la Estena bakoitzean zerbaiten bila bilatzen ginen. Ea zer aurki genezaken une jakin horretan, cuando se planteaban las escenas. estena planteatzen zirenean. Naiz eta asko entzaiatu aldez aurretik. Eta entzegu prozesu hori oso aberatsa izan zen familia honetan, egunerokoa aurkitzea aldera familia horri. Guk elkar ezagutzen dugu, ze bikote gara bizitza realen ere, beraz, hor geneukan eskarmentua, baina gainerakoekin ere entzego prozesu hori oso aberatsa eta oso aberasgarria izan zen, erabakitzeko nolakoa izango zen familiari. Creo que no estaba en pareja. Bueno, nik bakarra nahi zela, bikotekiderik neukanik, beraz nik trikurik enuen aurkitu bidean. Quizás desafío fue que tuve que aprender alemán. Baina erronka handiena izan zen alemana ikasi behar izan nuela, pianoa jotzen ikasi, frantsesez kantatzen ikasi behar izan nuen, eta alde horretatik Spinoza, bai, hori da. Spinoza hundia ekartzea oso garrantzitsua zen. Beraz, beste guztiaren gainetik interesatzen zitzaidan Mariarekin eta Benjaminekin lan egitea eta film honetan parte hartzea, rol horretan, zeregin horretan, nahiko zaila baitzen oreka aurkitzea, kalibre aurkitzea. Zaila izan zen. Eta pixkanaka aurkitzen joan ginen, filmaketan eta gero muntaketan ere bai, eta horregatik oso pozik gaude. Hola, yo quería preguntar a los directores... Nik zuzendari galdetu nahi nien, helburu politikoaz, hori ere hor dago filmean. Eta pentsatzen dut estreinaldian, Argentinako hauteskundetatik hain gertu, hezkuntza publikoaren defentsa egiten duzu eta horri buruz galdetu nahi nizuen. Bueno, sí, ¿qué tal? Como bien dices, de bai, pronto la ondo película esan puede duzu. cobrar o ha cobrado o va cobrando Filmak una batean dimensión que quizás dimensio no habíamos calibrado jakin del bat todo. ardezake, aurre ikusi gabekoa, ze ia 4 urte dira, guk idatzi genuenean, errealitatea beste bat zen, pandemia betean, gauza batzuk airean zeuden garai hartan, baina ez genuen irudikatzen gaurko koiuntura, gaurko testu ingurua Argentinan. Hala ere, oso pozik gaude, pentsamendu politikoa horregotea, galderak horregotea, orainari buruzko galderak horregotea, nahiko presazkoa, premiazkoa baita hori guztia, une honetan Argentinan eta balio dezala hezkuntza publikoa defendatzeko.
Hola, una pregunta para Axel. Kaixo, Axeli galdera bat egin nahi nioke, Axel Kutxebaskiri. ¿Cuál es el proceso de selección? Zein da hautaketa prozesua? Historio bat aukeratzerakoan, bueno, zerk lagundu dizu historio hori aukeratzen? Komedia bada, tokiko kolorea daukana, baina ze osagai uste duzu deuzkala, nazioartean isla edo jartzuna izan dezan? Oso galdera ona. Talentu du jendea daukazunean, bueno, opari bada ez beraiekin lan egitea. Etzegon ezer esan beharrik, hasieratik amaierara, bueno, hortzegoan behar genuena. Zoroa ginateke, leloa ginateke, parte hartuko ez bagenu, maitemindu egin ginen, kontatzen zuenarekin identifikatu ginen, nola kontatzen zuen, ze planteamendu zabaltzen dituen. Erabakitzen du pertsonaiak ez epaitzea, eta esango nuke hori dela alderdi ederrenetakoa, denek daukate, bizitza bat, arku bat, eta jakina film honek orainaz hitz egiten du, beraz, bueno, hori guztia aurre ikusi izan, beraz, inoiz ez genuen zalentzarik egin parte hartu behar genuela. Baina, ekoizlei askotan gertatzen zaigu, jendeak filma ikusiala, konturatzen gara, nola hor dagoena oso sakonekoa den, ez? Hasieran, pentsa dezakezu oso tokikoa dela, baina horrek ez du esan nahi lokalista izan behar duenik, ez? Ez dago tokikokeriarik, ez da? Uste dugu film honek bidaiatzeko gaitasun ikaragarria duela. Eta hemen hasiko da dena. Hemen hasi da dena. Eskerrik asko. Zorionak filmagatik. Nik nahi nuen kontatzea pixka bat, zergatik erabaki zenuten Iris erabiltzea. Historio hori kontatu nahi zenuten, eta behar bada baliabide hori ez da, hain gaur egungoa ez da. Egia da, ez da egungoa. Eta behar bada oroimen bat izan nahi genuen, ez, komedia mutuari begira jarri nahi genuen, ez? ADN hori filmean egon dadin, ez? Bueno, tontakeriak, lelokeriak egon zitezen filmean, beraz, zeuden oso alderdi sakonak, baina baita hori ere. Mekanikoki egin genuen eskuz. Beraz, etzegon atzera bueltarik, Irisa dagoenean, hor dago. Giovanni Etalerren meritua da, hori Italiara bidaltzea, ze mekanikoki inork ez du hori egiten. Bueno, la pregunta es para María y para Benjamín. Bai, Mariari eta Benjamini galdetu nahi diet. Bai, komediaren tonu hori aukeratzeaz, ez da? Ze, hainbeste denbora pasatu da, hasi zinetenetik, hor pandemia bat sartu zan tartean, gauza asko gertatu ziren, baina berriz esango dute, komedia tonu hori indartzen joan zen, denbora pasatu ala, edo hasieratik zegoen, nola landu duzu hori? Komedia tonua hasieratik egon zen. Filmak komedia osagai asko edukitzea nahi genuen ilusio egiten zigun. Barrearekin lotu nahi genuen, ez? Nahi genuen, norbait zinemara joan, eta barre egin alizatea. Uste dute oso indartsua dela barrea, ez da? Eta horrela, egia askotaz hitz egiteko gai izan zaitezke. Hala ere, unkigarri izatearen nahi genuen, ez da? Eta horregatik gidoia bide hori hartzen hasi zen. Beraz, askatasunez jokatu genuen. Erabaki hau egingo dugu, genero aukeratuko dugu, baina gero filma beste inguru batzuetara ere mugitu daiteke. Eta gero editorearekin
Lidiarekin bukatu genuen pixka bet tonu hori lortzen, ez da? Zenbateraino behar genuen tonu bat eta beste batzuetan, beste bat, ez da? Egitura ezberdinak azken filmera iritsi arte. Bai, hori ere interesatzen zait, komedia bat egia da, tokikoa da, Axelek esan duen bezala, baina oso unibertsala da, filosofiara egiten duen hurbilpen horregatik. Eta hor dokumentazio lan handia dagoela iruditu zait, ez da? Iruditzen zait filosofiaz dokumentatzea gainera ez dela erraza, ez gara kontzeptu materialez ari, abstraktuagoa dira. Beraz, jakin nahiko nuke nolakoa izan zen hurbilpen hori, ez da? Gidoiaz eta pertsonaiez harago. Bueno, ambos tenemos un vínculo... Bueno, biok lotura berezi bat daukagu pertsonala filosofiarekin. Maria Puaneko filosofa ikasla izan zen. Nire aita filosofia irakaslea da beste unibertsitate batean. Eta beraz, interesatzen zaigu, ezagutzen dugu mundu hori, eta hala ere, gidoiak asko landu behar izan genituen, filosofo batzuk hartu genituen referentzia moduan, Sebastián Abad, Javier Trim, pentsatzaileak, Fermín Ferreiro, Leo, elkartu zen Diegorekin da Jazmirekin, eskolak errepasatzeko, masterclassak emateko, Marcelo ere elkartu zen bere aldetik beste batzuekin. Azkenean, lan mardula izan zen, ezta? Ezin zuen bestela izan. Azken galdera bat ardezakegu. Kaixo berriz ere. Ekosistema oso bat ikusten dugu, Poanen, pertsonaia asko, inguruan bizi direnak. Argitzea nahi nuke, filmaren izenburua beti izan ote dan Poan. Ez, hasieran etzen hori izenburua. Zein izan zen lehenbizukoa? Mara eta Zubioto, hori izan zen hasierakoa. Ze hasieran bi horiek genitun gogoan, ez da bi pertsona horiek. Gero, komedia filosofikoa izan zen, izenburua, eta gero ekoizleak etorri zirenean, izenburu bat behar genuen, eta Poan tentagarria gertatu zitzaigun, ez da, fakultatearen kalea, metroko geltokia, eta pertsona horiei buruz hitz egiteko, izen hori erabiltzen da, ez da, askotan galdetzen da, zer dio Poaneko horri buruz, ez da, alegia, unibertsitate horretan dihardute nahi buruz hitz egiterakoan, beraz, unibertso oso bat ekartzen zigun, asko esaten ziguten, ez izen hori jarri, ez izen hori jarri, ez, baina Mariaren ideia bikaina izan zen, ze Poaneko komunitatearen zat, Buenos Airesen, jende askok ezagutzen du, ez da, eta mikroeskala moduko bat izan daiteke, baina konpenetrazio maila hori izatea gustatzen zaigu, ez da. Foucaultekin argazki bat atera, ez da. Bada esaldi bat, bueltaka da bilena, erabiltzen da, esaten da, ke guai ez Poan, ze guai den Poan, ez da? Bai, Bueno, tenemos unos tatuajes que podemos mostrar. Bai, tatuaje batzu bat ditugu, erakutsingo dizkizuegu, poltsak ere bai, tote bagak ere bai, Argentinako zinemaren pinak, stikerrak, eraskailuak, denetik dakoagu. Jarrai genezake film honetaz hitz egiten, tatuajez edo Rousseauri buruz. Zientzia eta artea, ez direla errudunak, baina berandu xamarra eta horregatik txalo bero bat eskatuko dizuet.